Madrien zabiltzala, Mamma Miakin kristolako arrakasta, eta zelaku da, eta zer desberdintasun dau Euskal Herrixen lan itxie, eta adibidez Madrien. Oso desberdina da, oso diferentia da? Bueno, a ver, es que depende ze lan itxen dozume bai, osea, hemen nik superrondo indot lan beti, eta nahi dut hemen lan nian jarraitzia be bai, esan nahi dut. Hau, orain egitenek nahi zena, Mamma Mia konkretuki, berrixa da niretzat, ni ez dut sekulain lehenengo mailako musikal bat, nire lehenengo mailako musikala da, eta gainera da, Madrilen, Gran Bian, egunero, 1.000 pertsona... Eta isa egunero, aztien, markitzenetik... Egiten ditugu 8 funtzio aztien, aste artetik igandera. Nik ez ditut danak egiten, ni momentuz nau alternante moduan, hau da. 3 protagonistak deskantzaten dutenian... Zuk ite dituzu. Nik ite dituzu 3 pertsonaiak. 3 pertsonaiak dituzu? Hauten bikin gelditzu naiz, Tania eta Rosi, oza, protagonistan bilagunekin, ze funtzio gehiago egiten ditut, baina dakizkit 3. Wow! Eta lan hori nolako deu zen, no? 3 personaje preparatzea... Bai, hori gainera ni sartu nintzanean, ja, oza, funtzioa ja bazegoan sortuta. Orduan, heldu nintzaren saioetara eta beraiek zegoazen estrenatzeko aste betera, gutxi gora. Orduan, ni heldu nintzen eta esan ziaten, 3 astetan jakin behar dituzu 3 pertsonaiak. Ze? Eta, karo, heldu nintzanara eta, beraiek zegoazen lanian, zuzenariakin, baina, karo, ni neuan hor, ensaioak ikusten eta zen eban, ostras, ez dago inor nerekin, baina nik, denbora pasatzen ari da. Osa, que igual nire hasi bidean naiz pilaz jartzen, orduan hasi nintzen bideoak grabatzen, funtzioana, eta ni bakarrik, koreografiak ataratzen, tekstuak ataratzen, abestixak ataratzen, tonuak, dana. Eta gero noizian behin altzutenian, etortzen zan zuzendaria pixkan laguntzera, koreografua pixkan laguntzera. Ostras, oza, nire kantamen rol bat, eta nintzako ya, nahi gueda, Inberrez hori bota. Hombre, claro. Ai, batzurru. Es que, a ver, hileniak 3 personaje, eta zu hemen, estudiau, bada meme hori. Umiana, hola eoteala, hola iten. Ba, hola eotea, hola eotea. Bueno, bat zu ezer, entzun, dara buru eta gat. Amarak... Kaixo. Asi...